Eskerrik asko etortzeagatik. Euskal Kantu Tailerrekoa gara eta abesti batzuk prestatu ditugu zuei aurkezteko. Abesti batzuk herrikoiak dira, hau da, betikoak. Eta abesti pare bat oso modernoa. Azkena zuetaz pentsatzen prestatu dugu. Badakigu ezagutzen duzuela, horregatik eskatzen dizuegu gurekin abestea, denon artean egiteko. Eta orain abesti besterik gabe jaialdia has daitezken. Espero dut asko gustatzea eta ondo pasatzea. Hola a todos, muchas gracias por venir. Somos del taller Euskal Kantak y hemos... Somos el taller Euskal Kantak y hemos preparado unas canciones para presentaros. Espero que os guste mucho y que os lo paséis muy bien. See
Hauek badakizue, nahi duzue, abestue. Euskara
gorputzean dardara, nire bihotza taurmaka, aibertzera doa, elkarrekin ontzagarra, markotu dugunean, iztutuen nire izena, idatzi duzunean, irratia piztu eta kontu hau entzutea.